Ba, nagoitia. Neurri handiko burmuina eta neurri handiko bihotza. Eta kulturari buruz berbaz jarraituko dugu. Kasu honetan, kulturan dauden ohiturek ingurune digitalean daukaten tokiaz, eta ohitura horiek izan duten berrikuntzaz. Ohitura berritu ez hitz egitera dator, aurkezpen handirik behar ez duen gure laugarren protagonista. Jon Maia da bera, bertsolari oso ezaguna, Euskal Herriko bertsolari txapelketako finalean behin baino gehiagotan aritutakoa, musika talderen baten be ibilitakoa, antzinako baliontziak ondo ezagutzen dituena, eta liburu egilea. Herri honetan, euskerak izandako eta jatorriek izandako hainbat estereotipo apurtu zituen Rio Mundo handia esaterako. Jon, zurea da hitza. Eskerrik asko. Zaila egite zain niri ere batzutan definitzea zer nahi zen. Oraindik ez dakit handitan zer izan nahi dudan. Baina zerbait esan behar dudanean, bertsolaria esaten dut, ezta? Bertsolaria izatea da nere enborra, eta egiten ditudan beste gauza guztiak dira enbor hortatik ateratzen diren adarrak. Eta bertsolari bezala egin dudan ibilbideari esker, eta bertsolari bezala hizkuntzan trebatu ahal izateari esker, umetatik, ezta, komunikatzen, ikasi dudanari esker, egin ahal izan ditut gero gauza gehiago ere, ezta, hizkuntzarekin eta hitzarekin idaztea, edo musika taldeetan kantatzea, edo beste musika talde batzuei letrak idaztea, edo dokumentalak, holako gauzak, ezta, baina beti bertsotatik. Bertsotara iritsi nintzen oso modu ezoikoan. Bertsolaritza transmisio familiarrean oinarritu da, gehien bat, historikoki. Eta etxetik jasotzen zen zaletasun bat izaten zen, aiton amonengandik, gurasoengandik, jasotzen zen zaletasun bat. Nik ez nuen inoiz bertsorik entzun bertso eskolan hasi nintzenean. Ez nuen inoiz bertso saio bat entzun nire bizitza osoan. Ez nuen inoiz bertsolaririk entzun zuzenean. Ni bertso zaletu nintzen bertso zaharren bidez. Suertea izan nuen gure ikastolan, Zumaiako ikastolan, Juanito Dorronsoro izeneko persona bat ari zitzaigula klaseak ematen, bertsolaritza klaseak Euskal Herriko lehenengo ikastola izan zen. Bertsolaritza hizkuntza irakaskuntza arautuan ematen, Zumaiako ikastola. Eta gizon hau etorri zelako, ataundik Zumaiara bizitzera, eta bere enpeño personal hortatik, berak idatzi zituen bi liburu handi, bertsotan izeneko bi liburu handi, bertso zaharrez beteak. Bertso zahar horiek nola iritsi ziren liburu horietara, eta liburu horietatik, Estremeña eta Zamorano baten seme baten gana. Nola iritsi ziren. Juanito Dorronsoro izeneko gizon hau urtetan ibili zen, herriz herri, baserriz baserri, bertsozalez bertsozale, bertsoak biltzen, bertso zaharrak biltzen, eta jendearen memorian zeuden bertso horiek paperean jasotzen, eta kasetean grabatzen. Horri esker, dokumentatu ahal izan ditugu, grabagailurik etzegoen garaiko hainbat eta hainbat ehundaka bertso. Bertso hoiek liluratuta, Udarregi, Iparragirre, Etxam, Xenpelar, Txirrita, Peio Errota, hoiek denen bertsoak liluratuta hasi nintzen ni, Estremeña eta Zamorano baten semea, bertso eskolan
eta bertsolari izateko grina edo gogoa horrek piztu zidan. Transmisio horrek. Nola mantendu dira 1840 urtean kantatutako bertsoak, 1902 garren urtean kantatutako bertsoak, hain zuzen ere, memoriari esker. Memoria izan da bertsolaritzaren altxor handiena, eta gordailu eta disko gogor importanteena. Belaunaldiz belaunaldi, memoriz ikasi diren bertsoak. Hoiek paperera jaso eta hoiek iritsi dira gugana. Resurrección Maria Azkue, Aita Donostia, Juanito Dorronsoro, Spotify, badok.eus, bertsoa.com, ezta? Orain, digitalki jasotzen dira hainbat eta hainbat bertso astero, baina mendeetan memoriak gorde ditu bertsoiek eta memoriari esker giza eta herri memoriari esker mantendu dira bertsoiek. Egia da bertso paperak ere egon direla eta hoiek noski formato fisikoan mantendu dira eta errezagoak izan dira, baina asko memoriz transmititu dira. Importantea da gogoratzea bertsolaritza bapatekoaren ezaugarriak. Bertsolaritza bapatekoa da ahozko literatura improvisatua eta kantatua. Oso aintzinako literatur mota da. Literatura idatzia baino asko zer ezarragoa. Nola da posible Europa Occidentalean, 21. mendean, bertsolaritza bezalako fenomeno hain aintzinakoa, halako arrakasta zirautea, Euskal Herrian? Nola da posible 15.000 persona elkartzea Barakaldon, bertsoak entzutera, eta hurrengo egunean jendea arraindegitan, edo fabrikan, edo plazan, edo tabernan herrimeri buruz hitz egiten egotea? 21. mendeko Europa Occidentalean, herrimeri buruz, metrikari buruz, ideiei buruz, nola formulatu duen hori, eta gogoan hartzea, bertsoak, hain gauza, hain formato zaharra, ezta? Hain aintzinakoa. Euskal Herrian ahozko literatura horrek zein indar daukan, ezta? Bueno, bertsolaritzaren ezaugarri nagusi hoiek dira bapatekoa izatea eta kantatua. Eta horrek asko baldintzatu du gure jarduna. Ze bertsoa botatzen denean, aurrean bazaude, entzun duzu. Baina ez bazaude parean, zu bertso hori ez duzu entzungo inoiz. Ez badu norbaitek memorian hartzen, eta gugana iritsi diren hainbat bertso bezala, txirritak bota omen zuena ez daki noiz, argin andaluz bat pareta egiten ari zenean, 14 urte zituela txirritak 1860 aldera bota zuena, hantxe bapatean arginari pareta okerra ateratzen ari zitzaion eta bertsoa bota zion. Haizeak bidali du handikan onuntza, geroztik hemen dabil gure andaluza. Argin ona zalata zakurraren putza, bera eroriko dek, ezakiok bultza. Norbaitek entzun zuen, eta horregaitik nik gaur Portugaleten 2021. urtean esan dezaket, ezta? Bertsoan karakteristika berezienetakoa hori da, aurrean bazaude entzun duzu, eta ez bazaude, ez duzu entzuten. Bertsoa da gauza bat, ez dena seriean reproduzitzen, historikoki. Bertsoa ez da liburu bat bezala, imprentan sartzen duzu, eta 2000 ale ateratzen dituzu, eta zabaltzen dituzu fizikoki nahi duzun lurraldeetan.
Ez da diskoak bezala, musika bezala, edo abestiak bezala, grabatzen dituzu, eta ja, zabaltzen dituzu. Nahi dituzun guztiak, nahi duzun leku guztietara. Edo ez da pelikulak edo teleseria bezala, grabatzen duzu, eta mundu osoko zinemetara joan daiteke. Eta edo zeinek ikusi dezake. Ez, bertsoa botatzen da momentu horretan. Ze bertsoak badu beste ezaugarri bat, eta hori da jendearen aurrean sortzen dugula. Ez dago sortze prozesu prebio bat. Ez dugu idazten etxean eta gero erakutsi publikatuta. Ez dugu grabatzen estudio batean kantuak bezala eta gero zabaldu CD-etan edo Spotifyen. Ez, guk zabaltzen duguna momentuan sortzen ari gara, konsumitzen ari den momentuan bertan ari gara sortzen. Publikoaren aurrean ari gara sortzen gure obra, eta publiko horren aurrean sortu ala botatzen dugu. Ez da serian reproduzitzen, bertsoa artisaua da, zentzu horretan, inmediatoa da, sorkuntza eta konsumoa. Eta mendeetan, bertsoa aurrean egon denak bakarrik disfrutatu du edo jaso du. Ezin zen beste modu batera konsumitu edo reproduzitu. Orduan, nik txirrita kantatzen, txirrita guretzat da jainko bat bezala, ez da? Bere bertsoak memoriz dakizkigu. Txirrita kantatzen grabazio bat zegoela esan zidatenean, benetan esango dizuet, Superman egan ikustea bezala sentitu nuela. Txirrita entzun dezakegu. Grabaketa bat dago, bai. Grabazio bat aurkitu dute, txirrita eta peio errotak kantatzen dutena. Benetan, txirrita entzungo dugu, txirritaren ahotsa entzungo dugu. Eta hala zen, grabatuta zegoen. Txirritaren eta peio errotaren saio bat, Donostin, gela batean, tramankulu bat aipatzen dute beraiek, bere bertsotan, beraientzat ere harrigarria izango zen, tresna hori, eta tramankuluari kantatzen diote. Tramankulua! Aila, letxe, hori da txirrita, holako ahots agudo bat, bot de pito bat. Konturatzen zera nola kantatzen zuten, ze desberdin gurekin konparatuta, ze etzegoen altabozi garai horretan, ahots ona ez zuena, ezin zen bertsolaria izan. Balkoietatik kantatzen zuten, amplifikadorerik gabe, eta orduan zer egiten zuten, txirritaren grabaketan somatzen duzu. Errima luzatu egiten zuten. Txirritaren lehenengo bertsoa gogoratzen dut. Eta hasten zen, jangoikuaren farola dia, ilargia eta euskia, argitasuna eka. Erriman, eutsi egiten diote jende guztia gondo entzuteko, errima. Eguzkia. Ez egon teknologiarik. Eta kantakeran influitzen zuen horrek. Kantatzeko moduan. Bertsolaritza ez da inoiz serian reproduzitu. Ez da inoiz digitalki jaso. Ez ia beste era batean ere inoiz ez da jaso. Ez da? Mendeetan. Orain dokumentazio zentroa daukagu. Xenpelar dokumentazio zentroa. Munduko importanteena da, ahozko literaturan. Eta hor jasotzen da egiten dugun guztia. Idatziz, ahoz, telebistan agertzen geranean, bertsolari bakoitza bere fitxeroa dauka. Milaka eta milaka dokumentu daude. Eta
8 persona daude Euskal Herri osoan bertso saioak grabatzeko kontratatuak. Eta Gipuzkoan, asteburu batean 2 saio igual grabatzen dira, astero. Bizkaian beste 2. Baina beste 10 edo 12 ez dira grabatzen. Bertso hoien nun gelditzen dira. Bertso hoien balorea da, han egon bazara, momentuko magia horren parte zerala. Ez duzu inoiz berriz entzungo bertso hori. Zenbat aldiz itzuli naizen nik kotxean bertsotatik etxera bueltan penaz inork ez duelako grabatu egin dugun saioa. Esaten duzu, gaur bota ditugun bertsoak, gaur bota ditugun bertso ederroiek guztiak, inon ez dira geldituko. Han dagoen jendearen esperientziaren gogoan geldituko dira, baina testoa ez da inon jasota geldituko, bertso ederroiek, ez da. Horrela milaka eta milaka bertso ez direnak inon gelditzen. Haizeak eramaten ditu, ekartzen dituen bezala, ez da. Baina digitalizazioak eragin du gure kantakeran ere. Evidenteena, behar bada izango da, gure lexikoan. Gauza batzuk desagertu egiten dira, bertsolarien lexikotik. Tresna horiek desagertu egiten direlako. Adibidez guk fax ez dugu inoiz aipatzen, ja. Edo telefono kabina desagertu da gure bertsotatik, ezta? Ez da existitzen, ja. Baina ni lehenengo aldiz sartu nuenean rima, orain, mingain, lirain, bikain, bezain, bekain, eta online. Toma. Edo ahotik, gogotik, zerotik, importik, eta trending topic. Toma. Hor sartu dut ederki, ez da? Eta txapelketara prestatuta eramaten dituzu. Olakoak, ez da? Gaia tokatzen bada, zure semea o zure alabak beti gelan sartuta dago interneten eta ez da ateratzen kalera. Berriz ere joan zera, bere gelara eta atea jo duzu. Beti bezala ez du erantzuten. Venga, hasi. Eta hor pentsatzen duzu. Izango zara trending topic. Baina ez da maitasunik gertetzen zure ahotik. Damutuko zara gogotik, atera zaite zortik, ezta? Eta ja hor daukazu, ezta? Teknologiaren presentzia. Bai, hori evidentea da, lexikoan agertzen da, digitalizazioa, teknologia. Baina beste eragin bat ere badago. Puskatzen duena bertsoaren momentuko konsumo, sorkuntza eta konsumoaren magia. Eta hori da, hemen gaur adibidez, bertsotan ari gera, edo afari batean, eta ari gera dinbidan ba, edo zer gauza esaten. Festa giro bat dago, kontestua da oso festiboa, jendea dana daude, afaritan edan dute ardoa, sagardoa, kopa edaten eta bertsoak entzuten hor daude, eta azten geragu, txisteak egiten, edo zerri buruz. Alkateari buruz, besteari buruz, eta lehen lasai kantatzen zenuen. Lasai botatzen zenuen edo zer, ez da, hemen kontestoan ulertzen da, ez da, grazia dauka, eta baina orain ja zer gertatzen da, ikusten dezula jendea mobilarekin. Mobilarekin eta ja moztu egiten zara. Zatezu, hemen botatzen dut, baina hau WhatsAppez edo Facebooken edo Twitterren jarriko dute, eta kontestutik kanpo nik hemen esan ditudan gauza hauek, edo refleksio politikoak, edo kontestutik kanpo, honekin igual problema dauzkat. Igual ez du grazirik egiten, hau entzuten dutenean, ez daki non, eta astelen eguerdian. Ezta? Digitalizazio horrek, teknologia horrek, sare sozial hoiek
puskatzen dute gure aktuatzeko momentuko logika betikoa, eta baita ere koartatu egiten gaituzte askotan. Hitzetik hortzera Euskal Telebistako programatik grabatzera etortzen direnean, bertso bazkari batera ez dugu berdin kantatzen. Ez dugu askatasun berdinarekin espresatzen pentsatzen duguna, ze badakigu grabatzen ari direla, eta gero igual telebistan botako dutela. Eta askotan joaten gara gero kamararen gana esatera, o arduradunaren gana, eta esaten diogu, mesedez, ez bota esan dudana hau eta hau, ez bota. Ze horrek hemen zentzua zeukan, baina hori botatzen baduzu igande eguerdian Euskal Herritarrek bere etxeko sofatik hori ikustea, ez du grazirik, edo ez da ulertzen, edo fuertegia da, edo ez da. Orduan, bertsolaritza bapatean sortzen da, momentuan sortzen da, ahozko literatura improvisatua da, baina sarean reproduzitzeak, seriean reproduzitzeak ekarri duena da, testu inguru hurbila apurtzea. Eta kondizionatu egiten gaitu, ezta? Baditu bere gauza honak ere. Pandemiarei lotuak bi esperientzia kontatuko ditut. Bat, bertso saio guztiak gelditu ziren. Eta itxialdia bukatu eta gero, konfinamentoa bukatu eta gero ere bai. Hilabete askotan jendea hasi zen tailerretara joaten, jendeak egiten zituen lan gehiago, baina guk ez. Ze guk publikoa behar dugu lan egiteko. Ezin ditugu ez da etxean idatzi liburuak edo konposatu abestiak. Ze guk publikoaren aurrean bakarrik egiten dugu lan. Ezin dugu orain lan egin gero kobratzeko, gero publikatzeko. Ez. Edo kantatzen dugu, edo ez dugu irabazten. Orduan hasi ziren bertso saioak online egiten. Pantalla konpartituekin, eta online. Nik ez nuen egin nahi izan. Ez nintzen motibatu hori egitera, publiko hori gabe, publikoaren reakzio hori gabe, eta baina egin ziren, astean bat egin zen. Baina itxialdia hasi zen egunean pentsatu nuen, nik nola lagundu dezaket, emergentzia handi horren aurrean, psikosi hortan ere bai, ezta? Nola lagundu dezaket nik bakarrik hemen etxetik, zer egin dezaket, eta pentsatu nuen, bertsoak egingo ditut. Enkarguz, Twitterren jarriko dut, prest nagoela pandemiarekin kaltetuta gaixo edo bakarrik edo gaizki dagoen jendearentzat bertso personalizatuak egiteko. 62 egun edo on ginen etxean sartuta. 286 bertso egin dituen. Pasan nuen itxialdi guztia bertsoak idazten. Izan da nire bizitzako esperientziarik intensoenetakoa. Jendeak kontatze zizkidan kasuak, eta kontakizun horri egiten nion bertsoa. Gure amona bakarri dago, 18 egun ja, ez duela bere seme-alabik ez ilobarik ikusi. Eta bere urte betetzea da datorren astean, egingo zenioke bertso baion. Eta guteno kantatuko diogu gero bideoz. Venga, esan zure amonaren ezaugarriak, abeitu gure amona, bertsoa egiten duen. Edo neska bategan horrezia daukat, eta gainera daukat angustia, orain etxetik ezin atera. Zezango zenidak egion. Pilo bat aurdun zeudenak, bildurrez, amestutako aurdunaldia, amestutako egoera hori, erabat txafatua. Bildurrez, ea honea kontagiatzen zen, etxetik ezin atera, aurdunaldi pilo bat egin izkion bertsoak. Bakardadeari, ospitalean ingresatuta zegoen jendeari, 5 pertsona hil ziren ere bertsoa jaso zutenak. Gero eskeletarako egin nituen bertsoak. Izan da nire bizitzako esperientziarik handienetako bat. Twitterri esker. Mezu pribatuetan 286 bertso.
Eta orain da eguna Euskal Herritik nabilena eta jendea etortzen zait. Esatera, zuk bertso bat egin zen guri, zuk bertso bat egin zen idan neri, zuk bertso bat egin zen gure aitari, zuk orain etortzen zait urtebete eta gero, ezta, bueltan guztia. Sare sozialari esker egin ahal izan duen nire laguntza hori. Eta zertaz konturatu nintzen, ez dago pandemiarik, ez dago hormarik, ez dago burnirik, ez dago esirik, ez dago nahikoa kilometro bertso batek gainditu ezin duen. Bertso txiki hori, formato xume, simple eta txiki hori zortzi lerro, lau rima, edozein oztopo gainditu dezake eta edozein personaren bihotzeraino iristen da. Egoera horretan konprobatu izan dut zer podere daukan hitz personalizatu horiek eta zenba lagundu dizaioketen persona bati hitz xume horiek, bertso xume batek ze balio hartu zuen pandemiaren itxialdiaren egoera horretan. Bertsoa jasotzen zuenak ze estimulo, ze kariño eta ze poz jasotzen zuen bereitzat pentsatutako bertso hori jasotzen zuenean. Bukatzeko bere alde txar eta bere alde onak bizitzan gauza gehienek bezala izango ditu digitalizazioak guretzat ere tradizioarentzat eta bertsolaritzarentzat eta gutako bakoitzarentzat. Gogoratzen dut, behin Twitterren ikusi nuela nola zelebratzen zuten gol bat Camp Nouen eta nola zelebratzen zen gol bat San Mamesen. Eta Camp Nouen agertzen zen Messi publikoaren aurrean, horrela, gola sartu, berri, eta publiko guztia telefonoarekin. Argazkia bera zen Messirik, grabatzen. Eta San Mamesen, hola agertzen zen ezakin hor zen, publikoaren aurrean, eta jende guztia. Inorretzeuen mugikorrarekin. Inorretzeuen mugikorrarekin. Momentua bizitzen ari ziren. Momentua sentitzen. Behar bada ez dezu eukiko gero argazki hori, ez da? Baina zure gogoan tatuatuta geldituko da. Bizi izan duzun hori. Historian zehar milaka eta milaka bertso gelditu diren bezala. Eta orduan bertso batekin despedituko naz. Lepotik heldu eta kantu zaritzea, zein belarri ertzera doinuz hurbiltzea, edo azal gainean dijoan aizea, edo kontakizuntxo baten odisea, ona da digitalki edo zer biltzea, baina ezaztu inoiz zer den sentitzea. Tira, zorionekoak gu, horako testigantzak entzun ditugulako eta Jonek esan duen moduan, bai guztiak grabatzen ari da eta segurutik interneten lekukotza hauek guztiak entzuteko eta ikusteko modua izango dela, baina aurrez aurrekoak daukan magia hori ziur ere ez dela errepikatuko. Errepikatuko litzatekena mintzoka jardunaldia esango litzateke hurrengo urtean indargunea berriro ere egi bihurtzen bada eta nik uste dut gaur ikusi eta entzundakoa entzundan indargune hori berriro ere errepikatzeko motiboak soberan daudela. Beraz, hasteko, txalo zaparra handia eskatuko nizueke, Ana, Jon, Joaquin,
Eta beratietarako 20 minutu eskazta ira. Eskerrik asko guztiei, gozada handia izan da, handi hauen lekukotzak entzutea, eta zuek hemen ere izatea. Portugaleteko udalak daukan euskara sailetik antolatutako mintzoka jardunaldia, amaitutzat emango dugu, eskerrik asko guztiei, eta buen gaba ondo paseo. Ondo segidu eta buen urtera.